Xabi Luberria Lutierraren atelier eta eskuartetik irten dira euskal eszenako musikari askoren eta askoren gitarra edo instrumentuak, eta gu bertara sartu gara bera eta bere lana ezagutzeko. Arratsaldeon, ikusentzuleo artista honen lana ezagutzeaz gain, gaurko saioan on.eus webgune berriaren aurkezpena egingo digu Frank Dolosor lankideak. Ongi etorri iparraldearen orenera! Una hemen on.eus ataria euskararen munduan sartu eta gozatzeko euskaldunentzat, ikasten ari direnentzat eta baita ere erdaldunak euskararen unibertsorat erakartzeko. Jende anitz bata, ekimen horren gibelean, 50 bat elkarte instituzio eta eragile desberdin gira, denak euskal munduan sartuak eta euskara sentsibilizazioa egiten dugunak, bai, jende anitz bada. Pedagogia egin, sentsibilizazioa, motivazioa sustatu, hauek dira ardatz nagusiak, helburu bakarra, euskararekin gozatzea, irriz ere bai. Elburua zen, jalenik existitzen den guzti hori osatzea. Elkartu ginen duela kasik 2 urte orain, gogoetatzeko pixkat bakoitzak bere terreinuan zituen gabeziak partekatzeko, eta horren zer egin genezaken pentsatzeko eta proposatzeko. Alde batetik euskararen egoera larriari erantzuteko manera bat izan da. Bestalde ere bai uste dut, izan dela ere bai iparraldeko bereziki euskal zale eta elkarte eta gure arteko batasun bat edo sortzeko aitzaki bat. On.eus atariaren inguruan 10 laguntzaile eta bilangile. Zailen aurren izanen da ezagutaraztea eta jendearen gana joatea. Eta hoxe, segituko dugu lanean, hor ditugu kronikariak erran bezala, adituak direnak gai hauetan, eta sekulako lana eginen dutenak, hori ez dudarik hortan. Kronika egilean artean, Pontxo, Kiki Amonarriz edo Zelin Munol, ez da dudarik eraikinaren jabe hoiak Simunaran pilotari euskaltzalea zenak begionaz ikusiko lukeela on.eus ekimena. Irailaren 10ean iragantzen dena blokeatu deialdiaren kari atxilotutako manifestari bat epaitua izan da atzo Baionako auzitegian. Errebolta gertakariak poliziaren kontrako bortizkeria eta zirkulazioa oztopatzea leporatuta, Baionako auzitegiak 1.500 euroko isuna ordaintzea kondenatu du. Manifestariak bere burua defendatu du edabideen aurrean manifestatzeko eskubidea nabarmenduz eta dena blokeatu mugimenduaren zilegitasuna azpimarratuz. Notre mouvement bloquant tout, il est parfaitement légitime. Bere eskubideak defendatzeko helburuz kondenatuak pentsatzen du helegitea aurkeztuko duela. Horretarako 10 egun ditu. Je pense pas que je vais baisser la tête. Borrokatuko nahi zuzenbide estatu batean ditugun tresnekin, hau da, epaileen aurrera joanez eta diskurtso kontrajarri bat ukanez. En ayant un débat contradictoire et Atzo auziperatua izan behartzen beste pertsona batek auziaren gibelapena eskatu du. Kontrol judizialpean egongo den azpandarra azaroaren 3an epaituko du justiziak. Xabi Luberria Lutierraren atelier eta eskuartetik irten dira euskal eszenako musikari askoren gitarrak. Eta gu bertara sartu gara, bera eta bere lana ezagutzeko. Irekitzen dut atea, ematen dut argia, nire hau ematen dut, eta gero musika ematen dut, eta hasten naiz. Hasten nahi nire lana. Nik beti tiki-tikian maite nuen gauzak nire eskuaikin egin, nire aitatxe ere bazuen tailer tiki bat, eta nuen nire lekua hor. Zurak sortu zuen hostoa. Eta kolatzen nuen egurra, moztu, beti zerbait nintzen egiten, eta egia da, gero musika ere maite nuen, bateria hasi nintzen ikasten 10 urteikin, eta hola, eta musika behiatzen nuen, maite nuen hainitz. Karnabak sortu zuen, nolerkia
Eta gero, pentsatu nuen, biak lotzeko zerbait musika eta eskul lana. Eta nintzen pentsatzen, zer egin behar dut, hau purita da, maite dut, baina zaila da. Garaian zeuden eskola gutxietako batean sartzen ahalegindu zen 16 urterekin, baina berak ez zuen eskatzen zuten kontserbatorio maila. Hainbat profesionalengana ere jo zuen formazio eske, baina zorterik gabe. Iruñako Patxi Atozkik zurgintza edo egurra lantzen ikasteko esan zion arte, eta hori egin ezkero, berak irakatsiko ziola zin egin zion. Odoan zin nuen, nintzen estudiatzea kultur eta marketeria. Gero vernisseur ere bai Frantzian ganintzen, eta gero atxaman nuen lutier bat, Iruñan, eta stage bat egiteko, praktika egiteko bakarrik, zen 2 aste. 2 aste horiek bukatuta berriz Patxi Atzokiren gana jo zuen. Eta nire lehenbiziko biolina han ateratu da, Iruñan 2000an. 2001 olako zerbait, nire lehenbiziko biolina. Eta gero gitarra ere, Gabriel Fleta gan naiz ikustera, gitarra espainola pixkat gauzak ikasteko eta hola. Eta gero ni bakarrikia itu naiz hemen bere atelierran. Gaur egun aldiz, Euskal eszenako izen ezagun asko jotzen dute beregana, beren gustoko gitarraren bila. Normalki diendia galdetzen nau, ni nahi dut gitarra hola, forma hola, mikroak hola, edo ze soinua, ze mastila nola finago, edo lodiago, edo badute gauza batzuk buruan eta nik egiten dut hori. Hau da, diferentzia, gitarrak badire pila bat erosten da nun nahi. Eta diferentzia etortzeko hemen da egiten da gitar bat personaziatua. Naiz eta egiteaz haratago gero instrumentu horiek duten biziak ere berari zoriontasun printza anitz ekartzen dizkion aldi oro. Nire gitarrak ikusten dut hor konzertura eta hola, me ematen da hori, eta egia da, nik konten naiz fabrikatzea, gero konten naiz ematea, gero konten naiz aitzea, eta musikariak etortzen dire, eta beira diska grabatu dut zure gitarraekin, eta da, plazerra hori da. Leheno iten nuen mueblea batzuk, ikasi nuen muebleak eta hola, baina muebleak, iten duzu muebleak, baina hor da, ez da muitzen, baina instrumentoa, ez dakizu zenbat aldiz, plazerra ematen hau, baina ematen dut irratia eta haitu dut hori, hau jotzen du nire gitarra eta terriblea da hori, bai, plazera handia. Eta seguru guk ere plazer hartzen segituko dugula bera eta musikarien lanaren eskutik. Altxaleli kolektiboaren showa izan da urten Maitaldia festivalean. Bart amaitu zen dantza jaialdia 10 egunen ostean eta besteak beste, gaualdi berezi antolatu zuten Biarritzeko Atabal aretoan asteburuntan. Altxaleli kolektiboa Tarratzeko Bekaturo segunean sortu zen 2022an. Baserrigunean sortu edota bizi diren queer pertsonek osatzen dute. Genero identitatea, sexualitatea, harremantzea, botere harremana eta beste gai ainitz jorratzen dituen kabareta da Altxaleli Show Drag performantziatik. Euren ikuskizunarekin amaituko dugu gaurko saioa. Bihar arte!